Aste honetako protagonista inolako zalantzarik gabe beroa izan da. Bero errea, baina Europako batzordeak babestutako ikerketa sakon baten arabera, hirietako beroak badu soluziorik. Ikerketa honetan parte hartu du Bartzelonako Unibertsitate Autonomoak eta haren arabera adibidez Bartzelonan teilatuak zuriz margotzeak asko lagunduko luke eguneko temperatura hainbeste ez igotzen. Gauetan berriz lagunduko luke parkeak eta zuhaitzak landatzeak. Eta horretan guztian lagunduko luke baitare inguruan baratzak edo nekazaritza jarduera sustatzeak. Horrekin guztiarekin, gradu eta erdi ere murriztu daiteke hiribarruko temperatura. Esan dute, lekuan leku, soluzio diferenteak egon daitezkela eta gainera integralak izan behar dutela. Baina behintzat, badago zer egina eta asko hobetu daiteke alderdi horretatik. Bestalde, gizakiok zapiztiei nola eragiten diegun aztertu dute ikerketa batean eta ikusi dute espezie gehienek jotzen dutela beren edapena murriztera eta leku zedarrituago batean mugitzera. Badaude salbuespenak eta horietako bat otsoa da. Eta otsoak gizakiengandik ihes egiteko edo zabaldu egiten du bere eremua. Hala ere, otsoak gainbeheran datoz. Eta ohartu dira beste ikerketa batean, haien lekua hartzen ari direla txakalak. Badaude Europako erdialdean eta erdi hegoaldean zabaltzen ari dira, baina kontinentearen 3 laurdenetan ere zabaldu daitezke. Araban ere 2023an topatu zuten ale bat. Eta orain ikusi dute gizakiok egiten dugula giza ezkutu, lagundu egiten diegula txakalei eta baztertu egiten ditugula otsoak. Eta hori guztia eta gehiago zientzia.eusen.